EHO azoka, Euskal Herriko Unibertsitatearen orientaziorako azoka da. Etorkizuneko ikasleek, Euskal Herriko Unibertsitateak eskaintzen dituzten graduak ezagutzeko aukera paregabea da. Helburua da, informazioa eta orientazioa ematea ikastetxeetan laguntzeko. Azokak, Irun larunbatetan egiten dira, Bakoitza kampus bakoitzean. Lehenengoa Gipuzkoako kampusean egiten da, gero Arabako kampusean eta azkena Bizkaiko kampusean, 9:00 ordubietetarako ordutegian. Garrantzitsua da jakitea, azoka bakoitzean Euskal Herriko Unibertsitatearen eskaintza osoaren berri jaso daitekela. Hau da, fakultate eta eskoletako ordezkariak 3 azokatara desplazatzen dira, beraz, edozein azoka hautatu dezakezu nahi duzun graduari buruz informatzeko. Azokan alde batetik estanak daude, fakultate eta eskola bakoitzak bere estan propioa daukan, baita zerbitzuek ere haien estana daukate, hauetarako sarrera librea da, eta estanetan arreta pertsonalizatua jaso ahal izango duzu. Bestalde, goizen zehar informazio saioak ematen dira, eta hauetan aldez aurretik izena ematea beharrezkoa da. Animatu eta parte hartu.